Torri, honea? Torri? Vale, oain dator, Luken dator. Batorrela? Hosti bide. Tremenda areta. Mira. Pauleta. Lasai. Moizara, eske gauza kamaran agertzen dara. Bai. Unea, ezakit zartza ukatzen. Asko pasatzen dira Tolosan, gaur, ostegun gizena, txupinazo eguna, Imanol Rojo daukagu gurekin. Imanol Rojo, 3 joku olimpiadetan parte hartutakoa. Olimpiada bakoitzean markak mejoratzen. Ia munduko top 10ean sartu da. Ziur gaude Imanol,
aurtengo frogak 50 kilometroko iraupena izan balue, 28 kilometro izan beharrean, toptenen barruan egongo zinekela. Zorionak, txalo bero bat. Zubiezu. Ja, orduan. Gero bai, gero txupina botatzen dutenean, beha, horbil dadila. Hostia! Sí. Patxi. Bueno, nabaritzen da, zeintzuk dira. Patxi. Bai, eta noit aztekia. Ez. Kaixo, Tolosarrok, hemen zaudetenok eta falta direnak. Hemen gaude, Olatz eta biok, bi urte latzak izan dira, eta batzar gogorra izan ondoren, erabaki dugu gure festa alaitxuenei hasiera emango diegula txupinazoa botaz. Itxoin, Patxi. Nik oraindikan zalantza ditut eta. Baina zein zalantza, orau guztiak bete ditugu. Epiak orentxe kendu ditugu, pasaportea erakutsi dugu. Maskaria jarrita eta bat, gaude hemen pres. Bai, baina ez dakit. Gainera aurten, kabiala ikutxuna ere ez daukagu. Ezin dugu aurrera segi honekin.
Nola ez dela kabialai kutxuna izango. Kabialaiek...